Txilek ez du konstituzio berri bat, ez behintzat Nizar konstituziogileak idatzi duena. Izan ere, plebiszitu historiko batean, txiletarrek atzera bota dute herrialdea errotik aldatu zezakeen proposamena. 13 milioi herritarrek bozkatu zuten atzoko plebiszituan eta 10-etik 6 kontra bozkatu dute, 61,86. Azken egunetan, kaleko mobilizazioetan nagusi izan badira ere, bozkalekuetan askoz ere gutxiago izan dira konstituzio berriaren aldekoak, eta ez dira 10-etik 4 izatera iritsi, 28,14. Porrota handia da, prozesu konstituziogilean herrialdearen egoera aldatzea espero zutenentzat. Inkestek iragartzen zuten ezezkoaren garaipena eta bozkalekuetan izan den aldeak erakusten du manipulatuta zeudelako susmoak ez zirela egiazkoak, eta iragarri baino handiagoa izan da aldea. Ikusteko dago orain ezezko horrek dakartzan ondorioak, baita gobernuarentzat ere naiz eta udaberrian aukeratu zuten herritarrek atzera bota duten konstituzioaren alde agertu da argi eta garbi. Arratsaldeon guztioi, Txilen bozketa batean inoiz izan den parte hartzerik handiena izan da plebizituak eta erabatekoa izan da emaitza. Txile 16 eskualdetan banatzen da eta guztietan gailendu dira konstituzio berriaren kontrakoak. Atzerriko botoetan soilik irabazi du konstituzio berriak. Gabriel Boric presidentearen arabera, plebizituko emaitzak adostasun zabalago bat lortuko duen beste proposamen baten alde, lanean astera behartzen ditu erakundeak eta iragarri du horretara jarriko dela gobernua. A abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Nazioartean Boris Johnson erresuma batuko lehen ministroaren ondorengoa izendatu dute Liz Truss, atzerri ministroa. Alderdi kontserbadorearen afiliatuek euren lider berria aukeratzeko bosa emateko epea bukatu da eta erresuma batuko gobernuburu berria izendatu dute gaur. Boris Johnsonek dimisioa eman ostean. Lehen ministro berriak testuinguru oso zailean hartu du gobernuburu kargua, bihar Johnsonek ofizialki dimisioa ematen duenean. Inflazioa 10,1 dago eta espero da 3 puntu igoko dela urte amaierarako. Gainera, elektrizitate eta gaz merkatuen bulegoak iragan hilabetean jakinarazi zuen energia konpainiek etxebizitzei urtero kobratu ahalko dieten gehieneko prezioa 80 igoko dela. Bizitzaren kostuaren krisiari aurre egiteko proposamenak izan dira ardatz bi hautagaien hauteskunde primarioen kanpainan. Inflazioa 10,1-etik gorakoa baita erresuma batuan eta adituek diotenez 18,8 izan daiteke datorren urtean. Hor Johnsonek aurreikusitako 19,9-tik 25%-erako sozietateen gaineko zergaren igoera bertan utziko duela hitzeman du Trussek. Hala, agurtzeko hitzaldia eskainiko du Boris Johnsonek astearte honetan Downing Streeteko aurrealdean. Energia krisia izpide, Graz enpresa errusiarrak ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europarako gaz jarioa. G7koen taldeak petrolio errusiarari gehieneko prezio bat esartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du martxan zegoen gaz geltoki bakarreko turbina batean, zegoen olio isuria zela eta moztuko dutela gaza. Europak baina aitzakia faltsuak erabili izana leporatu dio Errusiari. Ezbaiaren erdian egoera zailtzen doa eta agintarien arabera aurretik ditugun hilabeteak ez dira errazak izango. Horren aurrean, Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko presidente ordeak, oinarrizko elikagaien gainean prezio muga esartzea proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Díazek esan du banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordio bat lortzeko lanean ari direla eta beraz erabaki horrek Hego Euskal Herrian ere eragina izango duela. Ostera astelenarekin pentsiodunen mugimenduak mobilizazioei ekin die berriro herri eta hirietan. Hiriburuetan Bilbon eta Iruñean egin dute gaur protesta eta hilaren 12an Donostian eta Gasteizen izango dira elkarretaratzeak. Aldiz urriaren 15ean Espainiako Kongresuaren aurrean egingo dute protesta. Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea.
gu egingo duguna, aman komunean egingo dugu manifestazio hori, estatuko beste plataformakin. Gure helburua da, alde batetik erakustea zein motako jendea biltzen den, eta batez ere zeintzuk dira gure erabindikazioak. Sindikatuek aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta, lan gatazkak areagotu egingo zirela eta beraz baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere inflazio tasa handiak eta langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak nabarmen zaildu dituzte zenbait sektoretako lan itunak gaurkotzen negoziazioak. Arabako metalgintzarena da horietako bat. Hitzarmena berritzeko elkarrizketak ez atzera ez aurrera daude eta hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egina diete ELA, LAF, Comisiones Obreras, USO, CGT eta SK sindikatuek langilei hilaren amaierarako. Aurretik, ostegun honetan, SEA patronalarekin elkartuko dira bilera batean, eta batzarra izpide Ibai Txaurrondo Laminaciones Arregiko langile eta LAF sindikatuko kideak 11 telebistari esan dionez, patronalaren jarrera arduragabea izaten ari da. Hitzartuta zeuden bilerak bertan behera batzuk. Hori dela eta, ekaineko grebaren ostean beste bilera bat egon bazen ere, SEAk ez du gehiagotan bildu nahi izan, jakinda ere, badaudela beste 3 egun greba dituta orain irail. Eta intersindikalak osatzen dugu sindikatuen aburuz izan da, beste bilera bat jartzeko aukera. Hau da, gainera zen bi bilera eskatu gabe izten ere, bakarra jarri dute, agenda arazoak direla akordatuta. Baina nik uste duguna da, benetan jarrera arduragabea dela, inoren. Guk uste dugu gutxinez ez dela inoren helburua grebak egitea, baizik eta hitzarmendu bat lortzea. Bestaldetik Espainiako espetxe erakundeek jakinarazi dute 13 euskal preso Euskal Herriko kartzeletara mugituko dituztela datozen egunetan eta horiek guztiak Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko espetxetara lekualdatuko dituztela. Erabakia publiko egin orduko sektoreko batzuen aldetik zarata egiteko aleginak izan dira egunotan eta gurean Agur Erran Foro Sozialeko koordinatzaileak heldu dio gaiari entzun. Zarata egiten du, baina nik ez dakit zarata hori hemen baino Madrilen baino gehiago du eragina. Uste dut hemen poliki-poliki erresoluzio marko definitzen ari da, dena ematen du, ikusiko dugu, urte bukatu baino lehen periferian daudenek preso guztiak, eta gu nahi dugu guztiak izatea, Euskal Herriko kartzeletan egongo dira, eta zentzu horretan beste fase batean sartzen da preso bakoitzaren begizarteretzaren prozesuak. Kulturarloan bueltan da Telebista Festivala Arabako hiriburuan gaurtik hasita hainbat telesailetako protagonistak Gasteizko printzipal antzokira hurbilduko dira euren sail berriak aurkeztera. Hala 14. Garren edizio honetan betiko ohiturak berreskuratu ditu 2 urteren ondoren eta David Alvarez festivaleko antolatzaileak azaldu digu aurtengo edizioak nobedadeak ere badakartzala. Aurten, Denderabako Fundazio Vital Kulturonean proiekzioak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Eta hau da, nik uste, nobedade printzipala. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan Bou Bizkaiak 7 segundu pasako aldea atera die Hondarribia eta Donostiarrari eta datorren igandeko orezko txandako mugituetan erabaki beharko dute estropada Getariarekin batera. Emakumeetan Arraun Lagunak Oriorengandik 2 segundura geratu da eta 3. Hondarribia izan da. Alperrik Eusko Label Ligako liderra eta Euskotren Ligako irabazlea urrenez urren. Biek ala biek pronostikoak bete dituzte. Kontxako banderari dagokion aurreneko igandean eta bada hilaren 14ko estropadari begira, Urdaibairen kasuan batez ere Hondarribia eta Donostiarrekiko 7 segundu eta erditik gorako aldea ireki baitu Bermeoko taldeak. Emakumeen artean berriz 2 segunduko pasatxo abantaila atera dute Mirotzek Arraun Lagunak taldearekiko. Alabaina ezin da inola ere erabakitzat jo ez gizonen 127. bandera, ez da emakumeen 15. ere.
Emakumeen kasuan, San Nikolas eta Lugaineneren arteko aldea oso txikia delako ontzi betekoa, baino gutxiago eta gizonen estropadari begira, aldea nabarmenagoa izanagatik, itsaso mugitua espero da datorren igandean, eta hori beteko balitz, bi ontzietardiko abantaila hori ez litzatekelako gainditu ezina esango. Txiletarrek zera bota dute konstituzio berria plebizituan. Parte hartze historikoa izan da eta 10-6 bozkatu du Biltzar konstituziogilearen proposamenaren kontra. 2020ko plebizituaren emaitzaren balioa azpimarratu dute konstituzio berri batean aldekoek. Orain adostasun gehiago lortuko duten beste prozesu konstituziogile bat adosteko eta azkartzeko lanean hasiko dela iragarri du Boric presidenteak. Llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Dute Erresuma Batuko lehen ministro bezala. Gaiz aldatuta berriz energiari dagokionez iragan astean Errusiak Alemaniari gas hornidura moztu zion, gas odian egin beharreko mantentzelanak zirela eta 3 egunen ostean berriro ere martxan jartzekoa zen. Moskuk baina gas mosketarekin jarraitzen du Europako batzordeak ezarritako zigorrei erantzunez. Gazprom gas konpainia Errusiarrak iraiaren 3 arte eten behar zuen Nord Stream gasbideak Alemaniari ematen dion gas hornidura. Dirudienez erabaki hori ponpak eta ekipo mantentzelanak egiteko beharraren ondorio zen, eta ondoren berriroren martxan behar zuen. Moskuk baina ostiralean iragarri zuen erabat etengo zuela Alemania bitarteko Europarako gas jarioa. G7 taldeak petrolio errusiarrari gehienezko prezio bat ezartzea adostu ostean. Errusiak argudiatu du martxan zegoen gas geltoki bakarreko turbina batean zegoen olio isuria zela eta moztu dutela gasa. Europak baina aitzakia faltsuak erabilizana leporatu dio Errusiari.
Lehendik ere gas emaria oso murriztuta zetorren Europara, ohiko hornikuntzaren 20% soilik betetzen ari zelako Gazprom, Mendebaldearen zigorrek eragindako arazoak argudiatuta. Egoeraren aurrean argi eta garbi ikusi daiteke Europak Errusiako gasarekiko duen menpekotasuna. Orain Errusia gasa moztuta horretarako prestaturik gaude. Bada testuinguru honetan krisiari aurre egiteko xedearekin zenbait diru laguntza abian dira. Ipar Euskal Herrian urriaren 31 arte gasolentegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontua. 2 hilabetez 30 zentimokoa izango da laguntza. Hego Euskal Herrian berriz gasaren beza 21%tik 5% jaitsiko da urritik aurrera. Hildo horretan Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente orteak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzeare proposatu du. Ogia, esnea, arrautzak eta fruta bezalako produktuetan aplikatuko litzateke besteak beste. Banatzaileekin eta kontsumitzaileekin akordioa lortzeko lanean ari dira Díazen esanetan. Oinarrizko produktuen saski bat zehaztu nahi da prezioak mugatuz. Hau Espainian soilik ez, Hego Euskal Herrian ere aplikatuko litzateke. Bien bitartean Arantxa Tapia EAEko ingurumen sailburuak energia itunba lortzaren alde egin du energiaren sektora nola eraldatu aztertzeko eta energia berriztagarriak ekoitzi eta ezartzeko. Ekonomiaren beste ertz batzuei helduta aipatu dugu lerroburuetan ere protesta aldiari ekin diote pentsiodunek oporretatik bueltan. Aiara Durreta lankidea izan da Bilboko elkarretaratzean, beraz konta iguzu Aiara, nola igaro da lehen protesta eguna? Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan elkarretaratzeak egin dituzte pentsiodunek. Udaren ostean bueltan dira pentsiodunak kalera eta azken 4 urte hauetan bezala astelehenero bilduko dira. Horrela ikasturte honetan egutegi zehatza zehaztu dute eta 2 data bereziki garrantzitsuak izango dituztela adierazi dute. Batetik urriaren 1, adinekoen nazioarteko eguna eta bestetik urriaren 15. Madrilen pentsio publiko eta duinen alde Espainiako estatuko gainerako pentsiunekin bilduko dira eta bertan pentsio publiko eta duinak aldarrikatuko dituzte. Gazte nagusiko asteleneko manifestazioan Gure aldarri nagusiak izango dira kapiren igoerarekin parekatu pentsioen igoera. Eta horrez gain gutxienezko pentsio moduan 1.080 euro. Orduan esan behar dut ere, egun hortan aurkeztuko ditugu, jaso ditugun estatu mailan eta batez ere Euskal Herrian sinadurak. Non aipatzen dira aldarri horiek, gehi esanez pentsio pribatuen kontra gaudela. Pentsatzen dugulako, ez duela txarrak direlako pentsion guztientzat. Lanarloan berriz, metalgintzarena izango da gatazken beroaldia piztuko greba. Izan ere, Arabako metalean 3 greba egun deituko dituzte dagoeneko, zer gehiago dakigu honen inguruan, Aiara? Sindikatuek aurreratu bezala ikasturte honetan lan gatazkak ugarituko dira. Horrela, Arabako metalgintzako sindikatuek grebara deitu dute sektorea irailaren 21, 22 eta 23. Ela Comisiones Obreras Lab, USO, CGT eta SK sindikatuak gainera ostegunean bilduko dira patronalarekin. Dagoeneko hainbat protesta eta greba deitu dituzte sindikatuek, baina egoera ez doa hoberantz eta horrela egoera hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egin dute sindikatuek. Diote izan ere kamioilarien baldintzak hobetzeko asmoz, martxoan onartuko lurreko garraioa antolatzeko legearen moldaketa indarrean jarri da dagoeneko, ez da, Aiara?
Momentuz ez daukagu korte hori, beraz jarraituko dugu beste gai batzuekin. Euskal Y-aren eta HT-ren Nafarroako korridorearen arteko lotunea Ezkio edo Gasteiz izango den argitzeke dagoen honetan, eztabaida horretan hirugarren aukera bat sartzea defendatu du AHT geldituk, ez egitea. Euskal Y-aren eta Nafarroako AHT-ren arteko lotuneari buruzko eztabaidak proiektua berresteko asmoa duela uste du plataformak. Udane Arbeok azalduko digu. Oraindik zehazteke dago Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskalia non lotuko dituzten. Bi aukera dituzten mahai gainean, Ezkioko lotura edota Gasteizkoa. Agintariak ados jarri bitartean AHT gelditu Nafarroak Euskaliaren eta Iruñaren arteko loturari buruz ireki den eztabaidari erantzun dio. Ohartaraziz AHT Euskal Herriaren historiako obrari suntsitzaile, xahutzaile, antisozial eta alferrikakoena dela, Ezkiotik zein Gasteiztik konektatuz gero. Bada airean hirugarren aukera bat ere, EH Bilduk eta ekologistek partekatzen dutena. Egungo trazadura egokitzea eta abiadura handiko trenik ez egitea. Ministerioak eta Europak berak ere eutsi diote aukera horri noizbait. Merkeena da eta ingurumenaren gaineko eragina minimizatu egingo litzateke. AHT gelditu Nafarroa taldea ildo horretan mintzatu da. Sasi eztabaida honek AHTaren aldeko lerroak istea beste helbururik ez duela adierazi du. Hori ez egitaren alternatiba burutik pasatuko ez belditzaile bezala. AHTren kontrako plataformak uste du bi aukerei buruzko eztabaida sustatu dutenen asmo bakarra proiektuak aurrera egitea da. Laster elkartuko dire Hego Euskal Herriko eta Espainiako ordezkariak azken erabakia hartzera. Aipatzekoa dena azken urteetan etengabe atzeratu dutela AHTren Nafarroko zatia Euskaliarekin lotuko dituen puntua zein izango den aukeratzeko erabakia, arrazoi ekonomikoengatik naiz politikoengatik. 2012an Iñaki Arriola garraio sailburuak ziur adierazi zuen Ezkion egingo zutela lotunea. Aukera honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2000 milioi eurokoa litzateke. Gainera abiadura handiko trenak Aralarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatzea da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Gasteizko aukera berriz merkeagoa litzateke. Badirudi Espainiako gobernuak haren alde egingo duela. Eusko Jaurlaritza eta Nafarrako gobernu ordea Ezkion egitaren alde agertu dira. Euskal Herriko jaiak ez dira abuztuarekin amaitu. Irailean oraindik ere herri eta auzo asko murgilduko dira jaietan eta hauen artean da Lekeitio eta bere antzar egun famatua. Bada Gomasko antzarrekin bakarrik ospatuko duten lehenengo antzarreguna dute gaurkoa. Joan den abuztuaren 12an Lekeitioko udalak hau batez adosturiko jarraituta urte honetatik aurrera. Gomazko antzarrak baino ez dira izango irailaren 5eko ospakizun tradizionalean. 300 urte baino gehiago daramatzate Lekeition antzarreguna ospatzen. Herriko gaztek itsasoaren gainean zintzilikatuta dagoen antzarraren lepoari eusten diote, txandaka. Antzarra soka bati lotuta dago eta hori tenkatzean gazteek gora eta bera egiten dute uretara erori gabe. Ordea, 100 lagun bildu dira larunbat honetan Altsasun ospa egunean parte hartzeko. Poliziarik ez langileon aurkako errepresioa gelditu izan da urtengo leloa. Hala, polizia normalizatzeko kanpaina bat abian dela uste dute antolatzaileek, eta horren erantzule alderdi politikoak direla salatu zuten. Poliziak paratutako isunak, etxegabetzeak eta jasarpena ere salatu zituzten. Ospa egunaren antolatzaileek haien aurkako jasarpena ere salatu zuten, izan ere Espainiako alderdi eskuindarrak polemika pizten saiatu dira azken egunotan. Ekitaldia debekatzeko eskatu zuten PPk eta Voxek, eta herenegun Ciudadanoseko 30 bat lagunek elkarretaratzea egin zuten Altsasuko kuartelaren atarian, eskerrik asko mezu zuen pankarta eskutan. Nafarroan UPNek gogor kritikatu zuen ospa eguna eta hura debekatzeko legea aldatzeko eskatu zuen, horrelakoak gorroto eta irain ekitaldiak direlakoan. Igandean aldiz, Gipuzkoako artzaineguna ospatu zen Legazpin.
Hoi bezala egitarau zabal antolatu zuten ospakizunerako gazta lehiaketa, omenaldiak eta artzaintzakur lehiaketa besteak beste ikusi. Noiz etorriko edan eure maitia herrira. Nere maitia herrira, nere maitia herrira. Begiranago begira goiko kamino berrira. Merito guztien dan eraitana, zati berak zaintzen ditu. Nik egite ditu gaztaiak, nik ez ditut ardik eta baina gero gaztaiak gorde, zaindu, mimatu, prestatu, beak egite ditu. Momentu zail bat bizitzen nahi geha hartzantzan, ez da garai erreixa izaten ari, eta oso zaila jartzen ari da azkenen aurreateatzea, ni bezala persona bat bakarrik hauen eramatea oso zaila gertatzen ari zait. Eta orduan baina, nire aitak ilusioa zeuken, beak prestatu zon, beak egin dudana, azkenen meritoa berea. Ordea datorren ostegunean ospatuko da Hondarribiako alardea. Hain zuzen ere, irailaren 8 atarian, Jaizkibel konpainiak Hondarribia berdintasunaren hiria, saria banatu ohi du gizon eta emakumeen parekidetasunaren alde lanean diharduten pertsona eta erakundeen lana goraipatzeko. 25 urte daramatza konpainiak alarde parekide bat eskatzen, horren aldeko borrokan trabandia gainditu behar izan ditu bidean, baina Hondarribia autu parekideen kontra plastiko beltzak erakusten dituen hiria ez ezik, berdintasunaren aldeko motor ere badela erakutsi nahi izaten dute sariarekin, irailaren 2an ematen zuten aurtengoa, Irantzu Barelari. Arratsalde honetan emango dio hasiera Gasteizek Telebista Festivalaren 14. edizioari. 2 urteren ondoren estreinaldiak printzipal antzokira bueltatuko dira, jardunaldi profesionalak berriz, Europar Biltzar jauregian izango dira. David Alvarez jaialdiko antolatzailearekin izan da Maika Telebistako Gasteizko lantaldea. Telebistako festivala urte luzez antolatu izan da Arabako hiriburuan. Hainbat telesaieko protagonista hurbildu dira Gasteizko printzipal antzokira euren zail berriak aurkeztera. Hala ere, 2 urte gogorrak bizi izan ditugu eta pandemiak izugarrizko eragina izan du kultura ekitaldietan. Festivaleko aurreko 2 edizioak bitziak izan dira, lekuz aldatu ziren segurtasun neurriak bermatzeko, jardunaldiak murriztu behar izan zituzten eta hainbat protagonistek telematikoki parte hartu zuten festivalean. Bai, hori da, azken 2 urteak nahiko gogorrak izan dira pandemiaregatik. Izan ere, edukiera aldetik edo logistika aldetik izan dira, arazo gogorrenak. Eta horretarako, proiektu gehienak Europa Biltzar jauregian egin genuen. Izan ere, iaz, iradiraren egin genuen mailerako gala, eta horrela segurtasun distantzia mantendu genuen eta jende asko sartu genuen. Egitarau zabala dute aurtengo ediziorako printzipal antzokira bueltatuko dira estrenaldi guztiak baita amaierako gala ere. Europar Biltzar jauregian berriz profestival jardunaldiak antolatuko dira eta aurten lehenengo aldiz Dendaraba ere izango da festivalaren beste eszenatoki bat. Vital Fundazioaren kulturunean astean zehar hainbat film proiektatuko dira. Fundazio Vital kulturunean proiektuak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Aurten profesional jardunaldiak ere izango ditugu. Hainbat mahai inguruak izango ditugu eta nik uste oso leku aproposa da harremanak eta networking sortzeko eta sinergiak sortzeko profesional lentzat. Larun batean, Iraia Kamara Amaierako gala ospatuko da eta bertan hainbat sari entregatuko dira. Konstantino Romero saria, Joan Mainat saria eta beste batzuk. Gainera, ekitaldira hurbilduko dira telebistako pertsona ospetsuak.
Printzipal antzokian egongo gara, Diego Losada da aurkezlea, Ilaski Serranorekin. Eta momentuz esan dezakegu Sandra Golpe eta Xavier Sarda Mainat saria jasoko dutela. Eta, bueno, sorpresa gehiago daukagu, baina pixkanaka izango ditugu. Asteleneko kontua korrela, iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan maizren inor begira izan da ere, abestiarekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldean gaur gurean utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere